Eta gero bai gidoia egin da gero, grabatutakoan eta muntatzerakoan, onun, alde batera edo bestera jo gehiago, ze garbi genuen nahi genula zerbait, ez dakit nolabait polita esan daiteken gai honekin, baina hain itxusia zan dana, baina ez bakarrik kasua bera baizik, eta nola tratatu zen edabidetan, edo ez zan tratatu, baina tratatu zenen askotan okerragoa zan, tratatzea ez baino, eta beraz, honekiko zegoen jarrera zan, hola, ez dakit nola esan. Eta nahi genuen, hau sortu genunean, gidoia grabatu genunean, pentsatzen genuen Koteka Bezuren kontrako epaiketa etzala burutuko, kaleateako zala, benetan ginen 2019 horretan. Hau ja desegin dute mugimendua, desegin dute dana, eta, ala zirudin. Eta zan modu bat, pixka bat, kalea eramateko, eta kalea jendearen gana iristeko, artea zitzaiten genuen, eta Elena Setienen musika oso garrantzitsua izan da, eta animazioa sartzea ere bai, eta badarekin ez genuela sartuko bere, pertsonaje honen mundua, eta nahi genuen hautsa eman, existitzen zutela, ez zutela esaten zuten pertsona hoiei.